Azokan barrena bidea egitea ez da batere erraza izan gaur ere, Landako guneko hirukaleak jendez lepo goizean goizetek. Milaka lagunen artean, idazle eta musikariak gelditu gabe, beraien lanak sinatzen eta saltzen. Egon beharra dago, bai, azkenean produktua bakoitzak beria, baina hobetuko ez du inor zaintzen edo saltzen egia esan. Lau egun hauei esker planteatu aldozula zure urrengo proiektua, zure urrengo lana. Hainbeste ordu jendartean izan da, anekdota bat edo beste bat dute kontatzeko. Anekdota pila badauz, baina hori edanak ezin dizu kontatu, noski. Bat ematek esan dit hortikan ez dedikatzeko eta marrazki bat egiteko, eta horra saiatu nez marrazki bat egiten, baina enez oso marrazkilari ona. Artista eta jendearen arteko hurbiltasuna da azokak duen erakargarritasunetako bat, askorentzat galdu ezin den hitzordua. Eta emozionatuta nahu, bai, hainbat kantar eta sinatzen eta... Urteko hitzordua dalako, eta bide batez, gauzak eta erosteko. Pausu txikiak emanez, estandetik estandera, etengabe disko eta liburuak begiratuz dihardute azokan, baina musika eta literaturaz gain badago besterik. Antzerkiak ere bere tokia du azokan, Landako gunetik metro batzuetara dagoen San Agustin kulturgune honetan, antzerki maratoia ari dira egiten. Euskal Herri osotik etorritako 8 antzerki talde euren lanen laginak antzesten ari dira jendaurrean. Antzerkia, literatura, musika, euskal artea 3. egunez jendearen erakargarri.